Guk ikusten dugu Opengela proiektua garrantzitsua izan daitekeela. Ez da gaude asmoen edo helburuen kontra. Ondo ikusten dugu hiri eraberritzea jaurlaritzatik kontrolatzea, antolatzea, eta ondo ikusten dugu inkluso leihatila bakarraren printzipioa jarraitu nahi dena. Lehenengoak lagunduko dielako udalerriei, eta udalerriek laguntza behar dute, jaurlaritzaren laguntza behar dute haien auzo zaharrak eraberritzeko, eta bigarrena errazteko lanak herritarrei. Gu ez gaude horren kontra, beraz. Esaten deguna da, kontrol publikoa behar dela horrena, eta behar dela gardentasun osoa. Ez gaude ez da ere kolaborazio pribatuaren kontra erabat, baina bai uste dugu lidergoa publikoa izan behar dela. Eta zuek honekin horren kontra joaten ari zarete. Sortuko dezuen fundazioa pribatua izango da, eta Repsolena izango da 160. Bertan egongo den patronatuan 5 eserleku egongo dira, eta 3 izango dira Repsolenak, eta beste 2 bakarrik jaurlaritzarenak. Aktak ez dira publikoak izango. Beraz, ez zaigu batere egokia iruditzen Repsolen esku ustea datozen urtetarako proiektu garrantzitsuena hiri eraberritzen alorrean. Galdetu genizun idatziz ea zergatik egin behar dezuen fundazio pribatu bat, eta erantzuna aitzakia merkea izan zen. Esan zen iguten, ideia ez dela jaurlaritzarena izan, baizik eta Repsolena. Eta ez dakigu zer den kezkagarriagoa, hori egia izatea edo hori gezurra izatea. Ze azkenean, emaitza berdina da. Emaitza da, Repsolen esku utziko dezuela, herri hontan, hiri eraberritzearen alorrean, datozen urtetan egingo den proiektu garrantzitsuena. Zergatik esaten dut proiektu garrantzitsuena? Sartuko den diru publikoa ikustea besterik ez dago. Aurrekontu orokorretan, 2021 baterako utzi dituzue 850.000 euro fundazio pribatu hau sortzeko. Datorren urterako 1.000.000 euro sartuko dezue, eta 2023an beste 1.000.000 euro. Beraz, jada, ia 3.000.000 euro sartuko dituzue aurrekontu orokorretatik. Eta bestetik, aipatu behar da baita ere Euskadi Next programa. Euskadi Next programan proiektu guztietatik zein da diru gehien eramango duena? Orain, hidrogenoaren korridorearena pixka bat parekatu da proiektu honekin. Gero eta txikiagoa dena, ze orain hidrolinera hori joango da kanpora. Baina, abenduan aurkeztu zenuten Euskadi Next programan, proiektu hau zen diru gehien eramango zuena. 1.130.000 euro. Eta horietatik, ia 500 ziren erresilientzia mekanismokoak. Eskatu genizuen informazio gehiago proiektu horri buruz, ze ez du jartzen Opengela izena. Deitzen da, EAEko zona zaurgarriak integralki eraberritzeko proiektua, baina eskatu genizuenean informazio gehiago, beltzez tatxatutako enpresak agertzen zirela, joan ginenean lakuara, tatxan, sorpresa, aurkitu genuen Repsol zela lehenengo enpresa, eta GNE Finance bigarren enpresa, dala Repsolek erositako beste enpresa bat. Beraz, Opengela proiekturako ere izango da diru hori guztia. Ez zaigu batere egokia, Repsoli ustea, Repsoli azpi kontratatzea, herri honetako hiri eraberritze proiekturi garrantzitsuena, eta bide batez, Repsol etzan dedikatzen petroleora.